Noizbait, egunean edo gauean, zeruari begiratu diozunean, ziur aski, zure buruari galdetu diozu nola mugitzen diren zeruko astroak. Planeten, izarren, sateliteen eta orokorrean astro guztien mugimendua azaltzeko bi teoria nagusi egon dira historian zehar. Alde batetik heliozentrismoa eta bestetik geozentrismoa. Lehenengoa geozentrismoa izan zen eta honen sortzailea Claudio Ptolomeo matematikari eta astronomoa izan zen. Claudio Ptolomeo greziarra zen eta bigarren mendean sortu zuen teoria hau. Zeruan, ilargiak eta izarrak egiten zituzten mugimenduak aztertuta pentsatu zuen lurra zela unibertsoaren erdigunea, hau da, unibertsoaren zentroa. Beraz, honen ondorioz, planetak, ilargia eta izarrak lurraren inguruan biraka zebiltzatela pentsatzen zuen. Bigarren teoria, heliozentrismoaren teoria izan zen, eta Kopernikok asmatu zuen gutxi gora bera 16. mendean. Hau da, Ptolomeok egindako teoriaren, geozentrismoaren teoria, baino 1500-1400 urte geroago. Urte batzuk geroago, Galileo Galilek konfirmatu egin zuen teoria hori. Teoria horren arabera, planetek eguzkiaren inguruan biratzen dute, eta ez lurraren inguruan. Ondorioz, gure eguzki sistemaren zentroa eguzkia da. Eta beste 8 planetak eta nanoplanetak inguruan biraka dabiltzate.